Legealdiaren amaierara iritsi gara. Orain, garrantzitsuena falta zaigu. Igandean, bozkak biltzea. Bilduk, zera eskatu nahi dizue, gaur hona bertaratu zareten guztioi. Aldaketaren alde egitea. Aldaketa bultzatzea. Gutako bakoitza, aldaketaren aldeko olatuaren urtanta bihurtzea. Aldaketaren ilusio eta itxaropena zabaltzea. Eta noski, igandean, bozkatzera joatea. Igandean ikusiko dugu elkar beraz. Hautestontzietan lehenik, eta ondoren hemen bertan, Donostian. Atano 3. arratsaldeko 8:00 aurrera egingo dugun kontaketa nazionalean. Igandera arte beraz, gora Bildu! Izan ez zaitugulako, eskutik heldu eta